lehen ez izena hartu nuena izan zen Kabaiolok. Baina gero euskaldundu nintzen eta bihurtu nintzen Zaldieroa. Zaldieroa zen indio bat, eta bere kultura nahi zuen defendatu, zen resistente bat. Marrazkilari batzuk oso ondo entregatzen dutela, baina hori da mito bat. Erabili behar ditut hitz gutxi eta zer ganorazkoa esan, baina egunero ez dugu asmatzen. Irrati gintza ere egin duzu? Irrati libretan eta gero Euskal Herri irratian. Jendeak uste du Friends telesaileko gidoilariak dira oso graziosoak, baina gidoilari horiek izaten dira jende haserretua. Eta zu haserre zaude? Bai. Ba, mugatzen naiz, karo. Gauza batzuk ezin dira esan. Bestela kartzelan sartzen zaituzte. Euskararen zonifikazioa salatzea. Zonifikatua gaude eta diskriminatuak. Nik badakit aldaketak ezin direla egin subito pronto. Baina betzak egin behar da pedagogia bat esanez jendeari hau aldatu behar da dagoela. Zaizera! Hau altxatzen ez duzu lortuko, Ba, ikusten duzuen bezala, esanen duzue Iruñan gaudela, eta nik ere hala esanen nuke. Baina gaurko gure gonbidatuak, Patxi Uhartek, ez di horrela deitzen leku hori, nola deitzen duzu, Patxi? Aldezarra. Bueno, bai, Aldezarra delako, baina zure lehenengo herria, ez? Hala da. Bai, nire benetako herria Aldezarra da, ez da Iruña. Benetakoa. Gehiago Aldezarra, bai. Osea, hau da, zure benetako herria, eta Iruña orduan zer da? Bueno, bigarren herria izango zen. Bigarren herria? Bueno, beira, orduan ja gaur ikasi dugu Iruña zatitu egiten dela, Aldezarrean eta Iruñan, bere osotasunean. Sukaldatuko dugu gaur zurekin, Patxi? Bai, hala da. Zer sukaldatuko dugu, badakigu? Bai, zer, italiano aire bat duena. Italiak egite dute asko zobeto, egite dute parmigiana di melanzane. Eta hori da berenjenekin, albertxiniekin, labean indako plater bat. Oso erraxa, egia esan. Eta nik ari erraxa goengo dut. Bai? Bai, ari erraxa. Eta zer, bere hortan sartuko dituzu albertxiniak labean edo zerbait ere... Sartzen dituzu albertxiniak eta gero dituzu salda bat edo tomate salda bat eta gehitzen diozu eta gratinatzen duzu. Bale, hori eginen dugu gaur. Oso ondo. Bale, ba erosi beharko ditugu albertxini horiek, ez? Noski horietz. Venga, guazen, merkatu zarrera sartuko gara. Trascorro il tempo lungo vicoli neri e se m'annoio faccio a pugni coi pensieri. Devo ammettere che quasi sempre vincono loro e fanno sì che la mia voce suoni in mezzo al coro. Perché la mia mente Egun, Raquel eta Nieves omen zarete. Bueno, zer erosi behar dugu, Patxi? Ba, bi berenjena. di sicuro so soltanto che sono il re dei topi e vivo nella notte. Dentro ai passi fondi invento le mie rotte. Zuri. Eskerrik asko. Venga, grate. Orduan sukaldatzeko prest gaude, Patxi? Bai. Disegno le mie rotte. Sono il re dei topi e vivo nella notte. Dentro ai passi fondi trascino le mie rotte. Sono il re dei topi. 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 Bueno, listo. Ja, elikagaiak hemen dituzu. Bai, hemen daude. Baina ez dut ulertzen ongi zure gaurko errezeta, Patxi. Esan didazunak eta ikusten dudana, ez datoz bat. Bueno, bai, funtsean bai. Bai? Funtsean da italian asko egiten den gauza bat, eta da edozen gauza hartu, tomatea bota, tipula eta gazta. Eta plater polit bat ari daten. Bale, oso ongi, edo zein gauza hartu, tomatea, tipula, gazta. Italian Eta? platanoa kenduko dugu, hau zen txiste bat, ematen du zer Zuke paretzen komplikatuagoa egingo dugu. Horregatik eski esaten du, ze kristo egiten du platanoak hemen. Bueno, Italian gitu dute melanzane, deitzen dituzte, albertxiniak. Melanzanekin gitu dute parmigiana alla melanzane. Melanzane, parmigiana, alberginia. Hau zer da, euskal izena edo italiakoa ere? Bueno, Katalunian alberginia esaten dira. Baita ere? Bai, Bueno. eta uste dut euskaraz ere horrela esaten dela. Bestela berenjena nahi duzu moduan. Vale. Eta oso simplea da. Da, albertxinia hartu, Bai? labean sartu, hor egongo da 30 minutuz, eta bien bitartean egingo dugu tomate, atunarekin eta tipularekin salda bat, Vale? botako diogu, eta gero, behituko dugu gazta gainetik. suabe bat, eta fuerteagoa den bestia, zapore bat emateko, parmigianoa. Hau da, hemental,
eta parmigiano. Bale, Eta atatzen da plater bat oso ona, bueno, ni gustatzen zait. Kontua da, batzutan, honek ematen dio bakizu puntu zeitzen du, amargo horietakoa. Bai. Eta batzutan ez. Orduan gaur ez dakigu nolatako Ikusiko den. dugu nolatako den, baina, bueno, ni dena Rakelek den... saldu dizkigu, alberginen arabera egonen da. Ni dena den jaten dut modu guztian. Vale. Bueno, pues hasiko gara orduan, bale, Patxi? Vale, orduan tipularekin hasiko gara. Vale. Tipula frigituko dugu, gero gehituko dugu. Ez duzu esan alerginiak labian sartu arituzu. Bai. Ai. Pozen aurreatzea Venga, vale. hauek. Vale. Bueno, bitartean hasiko natzaizu. Patxi Uarte. Bai. Baina nik ezagutzen zaitut gehiago, Patxi Uarte baino zaldieroa bezala. Bai. Zergatik zaldieroa? Notik dator zaldieroa? Nik eta jende askok, Zaldieroa zen indio bat, Sioux bat, eta, bueno, ez dakigu asko behar buruz, baina dakizkigu lau gauzak, bueno, nik uste dut meritu ondiko pertsona zela. Zen resistente bat. Eta bere kultura nahi zuen defendatu, eta hortan ibili zen, hil zuten arte. Eta, bueno, referentzia bat da, ez bakarrik niretzat, mundu osoan, daude zaldieroaren bizitza ezagutzen dutenak. Bai. Eta oraindik ez dut ulertzen nolaz dioten egin pelikula amerikano horietako bat, Jeronimori egin zioten oso pelikula txarra. Bueno, claro, txarra ez egiteagatik igual ez dute egin. Igual beldur dira, ez? Zaldieroa zen zaldieroa. Eta, bueno, nik egia esan, lehen ez izena hartu nuena izan zen Caballorok. Gero, euskaldundu nintzen, eta bihurtu nintzen zaldieroa. Egun batetik bestera. Zer euskaldundu nintzen? Zure ama hizkuntza ez da euskara? Bai. Ez da nire ama hizkuntza. Ni ikastoleroa naiz, euskaldun berria. Ikastoleroa. Hitz hori ere erabiltzen da. Baina momentu batian, instituto honengo nian, hasi nintzen euskara galtzen, azten. Institutoa egin zenun gaztelera? Bai. Eta, bueno, nire adiski berria ziren denak gazteladunak, eta patatik eta patatero, eta momentu batean, sentitu nuen, benetan, laguntzen nahi nula euskara galtzen. Eta, bueno, egun batetik bestera, hau ez zen izan hain horrela, baina bai. Egun batetik bestera, bihurtu nintzen euskalduna, eta nire hurbildeko euskaldunei eskatu nien euskaraz egitea. Zen, eten genuen gazteleraz. Claro. Zuko izkizut hemen, lekua izan ezatu. Eta orduan, negozu ja jarri ditzazkego hemen. Vale. Hor, txaka. Bai. Ez dute deus ere behar, gero olio pizko bat eta kitxo. Eta? Eta hola, bihurtu nintzen zaldieroa. Bai, baina... Zaldieroa militante bat. Noiz hasten zara berriro orduan, zesan duzu, institutuan hasi zinenean, galtzen hasi zinela. Ikastolero garaiko euskara ura, galtzen. Eta noiz hasten zara berriro errekuperatzen? Momentu horretan. Bai, sartu nintzen, erabaki nuen proiektu euskaldun batean nahi nuela lan egin, eta sartu nintzen aldizkari literario batean, Korrok. Bai, Korrok. Bueno, aurretik ere, Paraisu irratian hasi nintzen euskarazko... Irrati gintza ere egin duzu? Bereziki irrati egintza. Bereziki irrati gintza. Eta orduan komikien historia eta guzti hori, zer da? Afizio bat edo? Bueno, euskaldun egunkarian hasi nintzen, ja. Bueno, ez, aurretik Temeon egiten nuen. Bai, Temeon ere egin izan duzu. Baina, bai, ni bine naiz gehien bat irrati gintzan, bai. Irrati libretan, eta gero Euskal Herri irratian. Eta, ze oroitzapen, orduan irrati gintzatik, ze orain ez duzu egiten, Bat ere, bueno, bai, amaraunan egiten dut noizean behin zer, baina oso gutxi. Bueno, irratia asko gustatzen zait. Bai, zer du irratiak? Zure eskutu hortan jendeak ez zaitu ikusten, baina bai, sentitzen. Irratia oso potentia da, gintza oso potentia da. Nik uste dut, esate dute irudia, balio duela 1000 hitz baino gehiago, eta nik pentsatzen du kontrakua. 1000 hitzekin askoz gehiago ematen duzu, irudi batekin baino. Zuk ez dituzu 1000 hitz erabiltzen. Jodez, zure egunero. Bueno, bai, urte hauetan, baina esan nahi dut, zure mezuak, komikietan mintzat, zintetan doaz marrazkiak eta izpiak, letran. Bai. Eta oso letra gutxi. Bai, eske ez dago lekurik. Eta asko esan beharrekoa. Hori da, baina lekurik ez dago lako, dela osatuko nintuzke gehiago. Zertzara, bertsolariantzekoa, asmatu behar duzu zehitzekin mezua bidalu? Bai, hala da. Bai, ez? Bertsolaria bezala ibili bezala hor, ez dut leku askoik,
erabili behar ditut hitz gutxi eta zer ganorazkoa esan. Ez da erreza. Ez da erreza. Eta Baina, bueno, egunero. Eta egunero. Eta Baina egunero. egunero ez dugu asmatzen. Egunero ez dugu asmatzen. Hau, honek ez du... Bestela banda nahi Mozten. duzu. Bai. Bilatuko duzu. Hau daude beste batzu, bera, igual gorri hori. Ez dakit, Diot, saiatu behintzat. Bueno, ez dago behin, txikularen azken kapa hori ere ez diotken du, Ja, eta peskat eta- irristakorra dago. Baina, ingo dugu. Hobeto horrekin edo ez? Etxekoako biak. Ez dituzu karri batxekoak? Hor dauzkazu gehiago, begira. Dituzu pila bat. Bueno, ni, gainera labanekin, naiz obseso bat. Gustaren zain labana ongi izatia. Bueno, herramientak, oroa. Herramientak egon behar dira beti erabiltzeko moduan. Eta itxaskotan labanak ez daude erabiltzeko moduan. Hemen utzi behar diazu berriro hori, gero traba ginen Ez, dizun hori. kendu diot. Bai? Eta, pentsatzen dut, bale. Bueno, esan duzu Temeon aritutakoa, Korroken, hilitakoa, irratigintza ere egin duzula, eta egunkarian hasi zinen, eta Bai. egun berrian ere, egunero, ateratzen da, Bai, dena txiripaz egia esan. Bai? Bueno, txiripaz. Azkenean ez dira txiripaz gertatzen da zaue, baina bai pixka bat beste batzuk izan zutelako ideia, ez? Zergatik ez diogu zaldieroari deitzen gauza hori egiteko, bai? Momentu horretan beste gauza batzutan nengoen. Baina hasi nintzen eta orain arte, egia esan, pasatu dira Zenbat urte ja? 14-15 urte. Claro, berria sortu zenetik, baina egunkariatik zentotzen. Bai, Claro, egunkarian ere orduan, biak hor egon gehitu nintzen. ezkero. Bai, demora pilo bat, Asko eske ja da. zarra gara. Orduan egon gara denbora luzez leku guztietan. Leku guztietan. Kolaborazio asko egin dituzu, ez duzu bakarrik egunkarian egunero zinta ateratzen. Beste batzuentzat ere aritu Hori da, zara. beste aldizkari batzuetan egiten ditut kolaborazioak eta hola. Bai, Eta horien artean dago Aekako Aizu. bai, Aekako Aizu, Ikusi zaitut hilero. txapelakin ere, Aekako txapelakin. Korrika, Claro. txapela. Hilero egiten duzu. Bueno, hau sartuko dugu. Ba, sartu, bai. Eta hori labera orduan, ez, Patxi? Bai, Eta esan duzu, ordu erditxo bat edo? bai, ordu ditxo bat. 180 gradutan edo. Vale. Bueno, baina horrek badu aukera ere jartzeko 180 gradu. Bai, hemen 180 jarriko diogu. Venga, vale, ba. Vale. Aipatu dugu egin dituzun lanak, ez dakit non utzi dugun, lehen, ez dakit non... Kolaborazioak, Aizu. Bai. Ze kolaborazio gehiago egin dituzu? Ekan ere egiten zen ditun! Okerrez ba naiz, esan nola nazatu bestela, unitate didaktikoetan eta... Bai, egia esan, bai, ez? hor hasi nintzen marrazten benetan. Benetan? Ordura Bai. arte zertzen, ba. Ba, divertimendu bat. Pi, labea, zer daukagu hor? Denbora gutxi jarri dukara. Pues agian, ez? Bueno, listo. Jarraitzen dugu orduan. Hori martxan duzu, Bai. ipula betako jozu. Nien da sukaldaria, egunero sukaldatzen A dut. ber, baina zuk bazkaldu beharra duzu zure, Bai, zuk, egunero sukaldatzen dut, baina Hori da. bakarri bizi naiz eta, karo, bakarri zaudenean ez dituzu gauzak, bakizu. Baina bakarri bizi zara eta sukaldatzen duzu. Bai, Baina, bai, ze bai, batzuk bai. badaude bakarri sukaldatzen, osea bizi direnak eta Ni errezalde. gustatzen zait sukaldatzea, nire Bai. amak sukaldatzen zuen oso ondo. Zer behar dizu, horko zerbait? Bai, txikiago nahi noena. Hau oso dia denak. Elkarte batean gaudelako. Bai, Oso ba, handia amak oso ondo sukaldatzen zuen, bere mai inguruan biltzen gintu, Bai? disfrutatzen genuen. Eta atea gara nahi guztiak sukaldariak, Zenbat zarete? 4. Lau, guzela, bera. Eta lauak gizonezkoa? Bai. Ara ze ongi. Eta gustatzen zaigu sukaldatzea, bai. Eta komentatzen ditugu, errezeta. Bai? Baina ez pentsa... Bai. Bueno, jarraitu nahi dudala pixka bat gehiago arakatzen zure bizitza. Esan dugu Aekan kolaborazioak eta egiten zenitula. Hor hasi zela zure afizio hura ofizio bihurtzen. Ze kolaborazio gehiago egiten dituzu? Bertsolaritza... Ba, Kanekiri elkarterako ere egiten dut zinta, aspaldiko partez. Bai. Eta, bueno, eta gero hortzadar gehigarrian, notiziaz taldeko hortzadar gehigarrian egiten dut oso gauza harrago.
Arraroa, Bai, egiten dut umore txuria. Eta orduan umore txuria nintzat oso arraroa da. Zein da umore txuria? Politikan sartzen ez dena, eta ezakite gauza... ezakit nuen esan. Horregatik esatizut gauza arraroak egite ditu dela. Bueno, me gustan nao. Gustan nao. Egite ditu beste gauza batzuk. Beste gauza batzuk. Normalean, zure komikietan, askotan ikusten dugu umorea lantzen duzula, kritika ere asko. Kritika, bai. Erabat. Bai. Eta askotan haserrea eta ikusten da, ezta? Bai. Begirakurri nu, Hollywoodeko norbaitek esaten zuen. Jendeak uste du, Friends telesaileko gidoilariak dira oso graziosoak eta hola. Bai. Eta orduan gonbidatzen dituzte jaietara. Baina gidoilari horiek izaten dira jende haserretua. Daude haserre Trumpekin, daude haserre Amerikanoen gerrekin, daude haserre, eta bueno... Eta zu haserre zaude? Bai. Eta krisitik honea ezakizu zen bat. Bai, Bai. Zer ikusten duzu haserre egoteko da? Bueno, nik, banitun aurrejuzkoa gauza guztiei buruz, enpresariak ez direla imonak esate bateako eta olako gauzak, eta dena, bueno, demostratu da horrela zela eta okerrago. Eta esate bateako, guain, korrupzioarekin, eta ez da bakarrik alderdiak korruptuak direla, baizik eta enpresariek bihurtza dituzte korruptuak, eta gero, ez dago eta enpresario bat bera ere epaiketan. Ez dago ez da bat bera ere. Eta segitzen du dena igual. Eta egongo balira ere, gero atako ziren kartzelatik, segitua atatzen dira kartzelatik. Doktrina botinekin, eta bueno, dena bizi izan dut zuzenean, eta da haserre egoteko moduko. Gero, bestaldetik ere esperantza izateko gauzak balira, badago mugimendu herritar bat fuertea, eta gauza aldatu daitezke. Jarraitzaile asko dituzu. Esaten dizut, sare sozialetan asko elkarbanatzen dira zuk egindako lanak. Oso mugimendu handia dago. Handia, gure tamaina txikirako handia. Horregatik, horrek zer ematen dizu zuri? Zeren hor ere egonen dira laudorioak edo egonen dira kritikak, zuk aintzat hartzen dituzu guzti horiek? Kritika gutxi egoten dira. Eta, egoten direnak ez ditut maintzat hartzen, zen normalak izaten dira eskuineko trolak, eta blokeatzen ditut. Anonimoak baldin badira, blokeatzen ditut. Izen eta bizenekin etortzen badira, igual ez. Uste dut, izen eta bizenekin pertsona bakarra blokeatu dudala, eta da, hain zuzen ere, Euskararen kontrako manifa antolatu zuen. Oso, orain dela gutxi ari zara? Bai. Eta horrek ere, azkenean adierazpen askatasun badago, zure hain bolo-bolo dagoen hitz hori, adierazpen askatasunak zuk baduzu. Bai. Edo jartzen dituzu mugak. Nik badut. Baduzu zuk zure muga? Baina Espainian ez dagoenez, mugatzen naiz, karo. Gauza batzuk ezin dira esan, bestela kartzela sartzen zaituzte. Edo okerrago dena nire kasuan, izun bat jartzen dizute. Ja. Nik kartzelan egotea, botatzen dut nahiko erosago nintzen. Baina, dirurik gabe ezin zara izan. Ja. Eta orduan zu horren beldur bazara eta horrek mugatzen zaitu. Hombre, noski baietz, bai, ni eta guztia. Baina ez dut Bruselasera joan nahi bizitza berri bat egitera. Nahiago dut Alde Zarrean bizi. Hori xaulan izun, Alde Zarrean oso eroso zaudeta. Bai. Zuk lan asko egin dituzu ere besteekin. Pentsa ez. Bueno, baina... Zateatako joakula kastakin asko. Bai, hor nola da, serio demonio, Bai. Zuk horre ilustrazioak, bai. Eta hortan zabiltzate oraindik ere. Ez, utzi genuen. Bai. Tamalez, disfrutatzen nuen horrekin. Bai? Bai, lana zen, baina... Baina talde lana da azkenean, hor ja ez da bakarrik zure sormena, baizik eta biren arteko, eta hori? Eitxua zaudenez, zu bakarrik zure historiekin, ez? Beste batekin lan egitea? Oso ondo. Kontua da, gure kolaborazio hauetan denbora asko sartu behar duzula, eta esateatako Juan Gulakastak garai hortan egiten zuen baita ere artikulu bat ezakit egunero edo zenbat aldiro Noticias de Navarra baita ere, eta azkenean dira gauza asko ematen duzetz, baina hastian egin bat duzu hainbat gauza eta azkenean kentzen dituzu batzuk eta... Eta egin duzu ere bai Asiskorekin? Horre egintzen duten bere garaian apartheidik Hego Afrikako hitz hori hartu, eta horren helburua zein zen? Oain daukagu Nafarroaren euskararen zonifikazioa salatzea.
Hori da. Zonifikatuak gaude eta diskriminatuak. Nafarroako leku batzutan eskubideak ditugu, eta hortik ateratzen bazara, ez duzu eskubiderik. Oraino gainera... Bai, eta hori bakarrik gertatzen da euskaldunekin Nafarroan. Esan nahi dute, ez da gertatzen teliakorekin, ez da gertatzen eiztariekin, gertatzen da bakarrik gurekin. Claro, eta naiz eta zeliako bat egon, ark baditu bere eskubideak, ez da, Nafarroan. Nafarroa osoan. Hori da. Eta euskaldun bat baino gehiago gaudenean, ez daukagu eskubiderik, Nafarroa osoan. Eta hori sortu zen, ordungo euskararen legea salatzeko edo, Asiskorekin, apartheid. Baina, karo, gaur egun ere horrela gaude. Igual, pasatu dira 30 urte eta gaude, igual. Eta suposatzen da edo aldaketaren, zeren lehen apartheid zegoenean ez genuen gaur egun daukagun gobernua. Apartheid sortu zen dutenean. Orain beste gobernu bat daukagu. Bai. Eta esan duzu igual gaudela. Igual. Bai, aldaketa nik badakit, aldaketak ezin direla egin subito pronto. Baina behitzak egin behar da pedagogia bat esanez jendeari hau aldatu beharra dagoela, hau ez teke mantendu deniko. Eta prozedura bat jarri 5 urtetan egingo dugu hau, 10 urtetan egingo dugu hau, 5 urtetan egingo dugu hau. Eta hemendiko 5 urtetara egongo gora beste leku batean. Plangintza hori falta dugu, ez da gutxinez plangintza hori zein den jakin. Justu bai. Eta baina, badago jendea hori egiteko eta gehiago, esan dut. Hortan, itxaropentsua naiz, nik uste dut etorriko dela. Torri beharko du, bai. Bueno, eta elkarrekin lan egin duzun hauetan, esan dugu Juan Cruz Dakastarekin, Asiskorekin, egin izan dituzu ere bai beste idazle batzukin adibidez bastruko ilustrazioak eta beraiek hitzak, ez? Edo ez? Ez duzu egin? Bai, segurazki bai, baina nenda ez dutze. Nina Gil, horrela pixka bat, Xabier Olarrarekin ez duzu egin zerbait ere zu? Bai, egin ditu bi gauza baina ez. Xabier Olarra entzat egiten ditu igelako azalak. Bale, azalak. Igela liburutako azalak. Bale. Bai. Eta zuk egin dituzun berriako tira guzti horiekin, egiten zenituen ere bai liburuak. Egiten ditu liburuak. Durango egon zara, derreru naturarekin. Saltzen dira? Bueno, ja... Egiten direnak? Normala da, ez saltzea ere liburu horiek. Zaizera! Saiatzen nahi naiz, hau altxatzen, ez duzu lortuko, Mesedez! Mesedez! Geratzen nuen zogola zirrikiturik ere. Bueno, derreru natura, zenbat dagoeneko? 7. 7 egin dituzu 4 urtetan, 2 urtetan behin atatzen ditut, baina 7. 4 urtetan 7 ja. Bai, botako dut tomatia. Bai, bota, zuk egin zuria. Bueno, hemen tomatia ez da asko bota behar ere, zen da... Pizka bat zipristitzeko beste gabe, baina, bueno. Baten dio kolorea. Bai, kolorea. Derreru natura aipatu duzula, nik erakutsi nahi dizut bideotxo bat. Zen didazu, bai, ez? Bai. Itartean bi gauza egin ditzakegu, ez? Bai, ez? Bai. Bueno, egira. Patxi Guarteri agur bat bidaltzeko eskatu didate eta pozik egiten. Patxi, behon deizula. Niretzat plazer bat izan da beti zurekin lan egitea. Bi arrazoiengatik bat asko divertitzen dautelako eta pentsarazten eta poste zure marrazkiek eta bi editore bezala lanik gutxien ematen dira zure egilea zarelako. Testurik ez dut ikutu, marrazkiaren barruan daudelako eta zuk egiten dituzun bezalako ateratzen direlako liburuak ero zora gari. Musi bat eta ondo pasa. Amila esker, Xabier. Xabier Mendiguren. Mendiguren. Lan gutxi ematen omen diozu. Bai. Ezin ditula zure testuak ikutu, editore bezala. Lan gutxi, ematen diodan lan bakarra da nire atzetik ibili behar dela, egin alduzu ja liburua. Bai, horrela egiten da. Zertzora ba, azken alditan egoten den hori edo, azken momentura arte... Marrazkilariok fama hori daukagu. Bueno, marrazkilariok eta jende askok, Gero esaten didate ez, badiela marrazkilari batzuk oso ondo entregatzen dutela, baina hori da mito bat. Bai. Hori ez da. Zu badakizu denak ibiltzen zaretela azken momentuan. Bai. Eta editoriak atzetik, egin alduzu. Marrazkilari batek esan zuen bezala, entregagunak ez dira egia. Jartzen dizkizuete trampakin? Engainatzen gaituzte. Eta horren jakitun zareten? Kainekoa jartzen diguten baiatzea. Claro. Hori dituten. Eta horren jakitun zaretenez, lasai. Lasaiago gabitza. Patxi, zer duzu gustoko egitea zure denbora librean?
Ba, irakurri. Irakurri? Bai. Asko irakurtzen Baltzen dut denbora, bai. Aldo, Oso irabazi. jokila naiz. Behar Bueno. duzu irakurtzea, jantzia egote hori horrek ematen dizu Ez, kuriosoa nahi beste gabe. Ah. Edozein gauza irakurtzen aldo. Bai. Historia, zientzia, biologia, sukaldaritza, Kirola esan diazu ez ez? kirola ez. Ez, baina bizikletan ibiltzen zara Kirola egunero. bakarrik segitzen ditut Himalaia egite dutenak, himalayistak, Ah, bai? eta Kilian Jornet eta olakoak. Jesus Maria, eske artistak bazarete pixkat bereziak. Ez dut segula... Baina nire futbol ekiporik ez daukat, eta bai, Bueno. Eta, besterik egiten duzu hola... xakea segitzen dut pizka. Ah, bai? Xakea goza ez bai. Ikusten esaten du nik, Eta baina- himalayistak, xakea... Baina guain xakean daude oso jende interesgarria eta oso fuerteak eta oso gauza interesgarriak ditu. Patxi, nolakoa zara? Nola deskribatuko zenuke zure burua? Ba, zakit, patxu arte zalderoa. Patxi guarte zalderoa. Bai. Donostiri, barkatu. Iruñako aldezarrean bizi den Patxi guarte zaldieroa. Bai, nik tarjeta bizetan uste dut ez duela deusere jartzen. Ez du... Jartzen du e-maila eta telefonoa. Ez du ez da patxu arte jartzen. Bueno, gaur ikusiko Bai, dugu patxu arte Larraburu. Larraburu. Hori da, patxu arte Larraburu. Gaur ikusiko dugu Patxi guarte Larraburu sukaldean. Ni probatu da nahi txut zure berentzena. Bai, eta ez dugu begiratu. Bueno, begiratu eta orain bukatzen dugu egitez, bale? Hau, ze kristo da. Oin, ja. Bai, esan? Bai, hola da, bai. Baina hemen kobertunari gabe. Ez, hau batzoro ikusi nun eta galetu nun gauzetako da. Eta da, gazta raiatzeko. Bai, baina guain ja famatua da, baina hau erosi nun guain dela urte batzuk eta ez nuen sekulan ikusi. Eta bueno, lehena aipatu dut, gustatzen zaizkitela funtzionatzen duten herramientak. Eta probatu nuen eta esan nun, nek hau nahi dut. Eta guain, Amazonen begiratu nuen, eta bai, guain olakoa daude piloak, ja. Ara begira, tita. Bai, oso azkar egiten du, eta oso garbia da, garbitzeko erraxa, eta... Bai, baina maskarrik kontako funtzionatzen du, pena. Bueno. Azenarioa, esate batako, ezin du... Gogorregia, da. Claro. Ezin du behakin. Zan behar gauza oso biguina. A ber, zer aurpegi jarri bartzen idan esan duzu, interesantearena. Bai. Luomo deitzen dugu. Luomo deitzen duzu. Patxi, plazer bat izan da zurekin tarte hau konpartitzea, Mil esker. Ez zintudan ezagutzen nola aurrez aurre, eta, beste egunen batean... Hobea naiz. Bai. Baina beste egunen batean, beste zerbaiten aitzakian ere nahiko nuke. Arrain batengo dugu. Bale, venga, arraina, baina orduan kamarari gabe. Osongi. Bale? Bueno, orain probatu horretik eskerrak, tarte hau konpartitzeatik, esan dizut lehen ere. Bai. Plazer bat izan dela. Eta zuei, betikoa, datorren astean nor izanen den jakin nahi baduzue, gaur Patxi izan dugu, baina jakin nahi baduzue, ez utxik egin, Venga, aio. Agur. Arraina zer eginen didazu hurrengoan? Dagona. Edo nik egin beharko dut. Egunerokua, Bale, dagona. freskoa, Bai. egunean dagoena, oso ongi.